Arratsaldeon bai hemen gaude, arratsaldeon Paula. Arratsaldeon. Gaur gainera proposamen bat ekarri digu Paulak. Kalitateko diseinu on eta berezien bila ez dugu oso urrutira joan beharrik, eta gaur Paulak ekarri digun proposamenarekin ziurtatuko dugu hori, Paula. Bai, ze pozik nago, ze gainera gaurko honetan ekarri ditudan betaurreko hauek Euskal Herrian egindako betaurrekoak dira. Betaurrekoak, Euskal Herrian eginak. Bilbon diseinatuak, Blackguard marka, Blackguard 74, Blackguard esan nahia, ezakit, polita da, kanalia esan nahi du inglesez. Eta gainera beraiek eraiki dituztenak betaurrekoak, beti gustatu zaie joku errebelde edo kanaia edo provokatibo hori, eta kasu hontan ere apostu hau egin dute, betaurreko bereziak, hemen inguruan ikusi dezakegu Blackguard izeneko marka, eta hemen beste aldean B74. B Bilbori referentzia eginez, Bilboko B ezaguna, eta 74 Alfonso Geak diseinatu dituenaren jaiotze urtea. Begira. Beraz, ikusi dezakegu hori, betaurreko... Bilbon eginak dira, diseinatuak eta Bilbon eginak. Bai, eta oso politak, ze gainera modan jarri diren diseinuak dira, badakizu... Hori galdetu nahi nizun, diseinua zer esan dezakegu? Gauza desente esan ditzakegu betaurreko buruz, niretzako kuriositate berezietako bat da eginak daudela kustomizatzearren, esan nahi dut, bakoitzak erabaki dezake ze betaurreko eraman nahi duen. Hau da, 24 modelo daude esan nahi dute inguruan, betaurreko inguruan, eta 28 lente ezberdin. Lente ezberdin ez hitz egiten dugunean, badakigu ezagunak dira adibidez degradatuak, ez? Guztiz modan dauden betaurreko degradatu haiek marroian eta beltzan hipsterrentzat edo vintage estiloa gustatzen zaienentzat, gero ikustekoak, ez? Betidanik, aukera hori ere badago. Badago aukeran, ikusteko betaurrekoa, ikustituzio oso politak direla, gainera lateralak ere kombina daitezke, eta gero ispilukoak ere aurten oso modan jarri dira. Ispilu. Eta berez, esan nahi dut, zuk aukeratu ditzakezu, zurekin hobe datorkizun betaurrekoa edo diseinua. Beraz, Blackguard hauek aukera hori ematen dizuten norberak, nolabait ere bere betaurrekoa kustomizatu ditzake nahi erara. Bai, hori da gauzarik, nire ustez interesgarriena, inork ez ditula eramango nahi izan ez gero zure modelu bera, eta azkenean pertsonalizate egiten dituzu zure betaurrekoak, ez? Eta gero bestetik, esan behar da, diseinuan oinarritu direla, Oakleyen 80. hamarkadan ezagunak ziren betaurreko karratu horiek oso modan jarri zirela, ez? Korrupzioen Miami eta, estilo hortako, ez? Betaurrekoak eta... Oakley horietan oinarritutako diseinua dute. Hori da. Materiala eta nolakoa dute? Materiala egia esan behar da, beraiek eraiki dituztenak optikoak direla, optometristak. Beraz, kalitatea handiko lenteak dira, eta 22 gramu pixatzen dituzte bakarrik, oso gutxi, oso harinak dira, eta erabil daitezke beraiek eraiki dituzte, bai ondartzarako edo kirola egiteko ere, eskiatzera bagoaz edo erabilitzakegu horrelako betaurrekoak, ze esaten dugunagatik lentea oso ona delako, eta berez materiala, behitu ikutu, biguna da, guztiz, eta oso modelagarria, ez? Zentzu hortan materiala sateliteak egiten diten material bera dute, horregatik pisuaren gauza, eta bestetik, mugikortasuna, eta ez dira apurtzen, ez? Beko oso politak dira, nire asko zaizkit, bai? Hemen pixkat gipsiak, ez? Alde hontatik doratu hobe pixkat gipsiak dira, ez? Baina, ez daude gaizki, ez? Eta gero, simpleagoak edo, behar bada beste hauek, ez? Beltzak ere, badakizu lila edo oso modan dagoela urten, beraz, oso politiak, ez? Beraz, azpimarratuko zenukena da, pertsonalitzatu daitezkeela, norberak bere gustuko betaurrekoak egin ditzake, eta nolabait ere kalitateko betaurrekoa dela. Eta beste gauza bat. Esan. Dirua. Bai, garrantzitsua hori. Oso garrantzitsua. Krisia hor dugu oraindik badirudi batera bargarela, baina nik ez dut ikusten beste, ez? Momentuz behintzat, poltsikoak ez ditu oso beteak, ez? Beraz, 39 eurogatik izan ditzakezu horrelako betaurreko batzuk zure etxean kalitate onarekin, oso onarekin. Beraz, izan ditzakezu bat bainan gehiago. Ezakit, aukeran, igual izan ditzakezu beste lau edo bost, kombinatzeko. Gaur horrela nola jantzita, gaur, ez dakite, nirilea ilunagoa dela edo beltzarana daukadala, behar bada, betaurreko hauek berdeak oso modan jarri dira. Oiek ispiluarena dira, ez? Oiek ikaragarri ondo galitzen zaizkizu, ez? Gustatzen zaizu? Bai. Nire gustatzen zaizkit hauek, eh? 80 hamarkadako
ez dakit. Beraz, kalitatea ere eta prezioa noski. Eta non eskuratu daitezke betaurreko hauek, Paula? Hauek optika Ibarretan, Bilbon dauen optika ezagun bada, badituzte denda gehiago, baina hor justo Arriaga inguruan dagoen kale batetan duen, ez du goratzen kalea, baina bertan saltzen dituzte, eta gainera arrakastatxuak izaten ari dira, ze, aizu ze guapa zauden. Bai, ez da? Oso gustora Nik ere nago, jarriko ditut. Arrakastatxuak izaten ari dira, ze, famatu asko hurbiltzen ari dira betaurreko hauek erostean. Bai. Ez da, izan dira hori Espainiar aktoreak. Euskal Herritik kanpora ere atera da? Bai, Espainiar aktoreak, eta gero, Estatu Batuetan ere, inguru hortan, Miamin badabiltza horrelako betaurrekoen bila. Beraz, haizu, gu guztiz tendentzian gaude, ez? Bai. Betaurrekoa jantzita bukatuko dugu, Paula, eskerrik asko, Blackbird 74, betaurrekoen marka hau erakusteagatik. Haizu, ze hono gelitu zaigu. Haze itxura, Usoa, haizu Usoa, ilaskiren zabal dauzkazu betaurreko den batzuk, probatzeko, ze asteburu honetan... Zeintzuk emango dizkiogu ilaskiri? Uso Arbelaitza, betaurreko jantzita joango da norabait, pare bat ekarri guztu, favorez. Ze asteburu honetako plan egin behar digu zerak, ilaskik, eta ilaskiren zabakarri, bai. Mila esker, Usoa gero erun batzuke. Gero astebururako... Ze asteburu honetan kontu zibi... Holan, benetan, ingo holan.